Bueno, kaixo, arratsaldeon eta ondo etorri, eskerrik asko gaur hona etortzeagatik. Badakizuenez, Bakioko APO irakurri behar dut, edo hiri antolamendurako plan berriari buruzko solasaldia izango da gaurkoa. Y es que el ayuntamiento, como sabéis, ha aprobado provisionalmente el nuevo plan que regulará el pueblo en los próximos años. Un plan que ya vamos a ver nació hace más de una década y que va mucho más allá de la vivienda, me atrevo a decir, como algo bastante excepcional y que veremos a continuación. Bueno, gaur, Amets Jauregizar alkatea eta David Gutiérrez Solana arkitektoa eta aholkularia dugu gurekin, eta gure galderak erantzunez kontatuko dizkigute planaren nondik norakoak. Aurrez, sare sozialen bidez, heldu diren galderak ere kontuan hartu ditugu galdetegia osatzeko, eta amaieran be noski zuei eskainiko dizuegu hitza. Hasteko ordea, bideo laburtxo bat, prestatu dugu, 2 minutu eskas dira, kokapen bezala, lagungarria izan daitekeelako. Bueno, desde el 2015 fue la fecha de un proceso ciudadano transversal con objeto del plan general, que es la normativa de todo el municipio. Los planes generales se suelen enfocar más al urbanismo. Las viviendas que haya nuevas en Bakio, en su inmensa mayoría, hay que procurar por todos los medios que sean para uso residencial de los nuevos hogares. Necesitábamos que se viera que nuestra relación con el medio era una relación de integración, no de dominio. El Estepona, que es el río de Bakio, tiene unas condiciones en casi todos sus tramos de una biodiversidad muy baja, encauzado en hormigón en tramos muy grandes. Entonces la actuación lo que va a hacer es mejorar esas condiciones de inundabilidad y de calidad de vida de los ciudadanos, pero además asociado a unas medidas de mejora de la biodiversidad, de los ecosistemas fluviales, se crea una pequeña zona de marisma. Antes había inundaciones, pero estas cada vez van a ser más frecuentes y más violentas. Esto no es un canal de hormigón, tenemos que entender que es un río, que es un ecosistema, que tiene un valor muy importante y que ese valor ambiental de ese ecosistema revierte en bienestar para la ciudadanía, bienestar económico y garantizarnos un futuro que de otra manera, no sería tan halagüeño. I think this project is particularly interesting because it looks at all levels of governance and really has tried to both use scientific research to guide the governments in their climate policies, but also engage citizens. And I think that that is very impressive to see here, that they discuss with citizens about the solutions and start thinking about 2050, because climate change will affect us all. Bakio osoa Zadorrako urak hartzen dituela. Da zorakeria bat. ¿Qué problema tenemos aquí con el eucalipto? Que rebrota como una mala bestia. Hemos respetado las especies autóctonas, principalmente robles. La idea es esa, hacer un poco que vaya cubriendo mientras lo que viene por debajo vaya creciendo, gastando menos recurso hídrico, protegiendo el suelo y generando más agua y de mejor calidad. Hangoa da ur kaptazioak, ur bilguneak, hauek dira akuiferoak, eta dizu, dana da ura, orduan horren berri ere eman behar zaio jendeari, jakiteko zer daukan eta zer egin beharko zen gerora begira. Ondo entzun da? Ez dakit ondo ulertu den, egia esan oso bideo, laburtua da, eta, momentu hontan, klima aldaketaren inguruan garatzen ari garen, dokumental baten aurrerapen txikia da, beraz pribilegiatu batzuk zarete, aurrerapen hori ikusteko aukera izan duzuelako, eta, uste dugu nahiko lagungarria izan daitekela lotura handia dekolako gaur aurkeztuko dugun planarekin. Solasaldiarekin hasteko, Amets, azaldu iguzu nondik datorren, APO berria eta batez be ze helburu duen. Nik esango neke APO barri zen ganien berbetan hasteko, askotan ja errepikatu dugu, bai 10 urte egin behar dugula atzera. Euskadiko udal desberdinek gure hirigintza arauak, hiria egiteko arauak barriztu, behar doguzan mandatua emon zoskun, Eusko Jaurlaritzak, ez? Orduan, izatez, Bakio murgilduta dauen prozesu hau, herri askotan emoten dau, emoten dabil, araudia, hirigintzan, araudia barriztu egin behar dalako, ez? 10 urte atzera eginda, Bakiok bai erabaki zuen, bide gurutze baten zegoela, ez? Eta etorkizunaz hitz egin behar bagendun, hausnarketa kolektibo bat abiatu behar genuela. Hau da, hirigintza arau honek ez dire zerotik hasten, Bakio sortu zanetik, erabakiak hartzen eta urbanizatzen joan garelako. Baina guretzako, orain dela 10 urte, bidegurutze bat, edo aurkitu genuen bidegurutze bat, eta hausnarketa kolektibo bat, egin beharraren edo mandatua edo hartu genuen, ez? Hausnarketa kolektibo horretan 500 pertsonatik gora parte hartu zuten, eta hor, udalari, agindu argi bat edo mandatu argi bat, plazaratu zitzaion. Esango nuke bi idea nagusitan oinarritzen dela, eta bi idea nagusi horrek ardazten dutela, hartutako bidea. Alde batetik herritarrak erabaki zuten, baldin eta Bakio berri bat eraikiko bagendun, barrura begira egin behar genuela eta presa gabe. Hau da, herritarren eta komunidadearen beharrizanak asetuko zituen plan bat eraiki behar genuela esan ziguten. Eta bigarrena, eta nik uste dut hori dala, berritzaileena, da lurraldea ulertuta eraiki behar gendula. Hau da, ulertzen da lurraldea sistema bizi bat dala, eta gu gure biziak eraiki behar ditugula ez bere gainean, baizik eta bera ulertuta eta berarekin, elkar eraginda, ez? Elkar bizita. Orduan, nik esango neke gaurko apoaren ardazte prozesua orrazten dala, eta helburu nagusiena dala hurrengo urteetan herria garatzeko modua eta arauak mahai gainean ipintea, ez? Herriari emoten dotso erraminta bat etorkizuneko Bakio eraikitzeko. Eta horretan dihardugu 10 urte hauetan. Bueno, David. Ahora te ayudo yo. Sí, vamos a hacer un poco en bilingüe, por supuesto, sí. Bueno, lo adelantaba el propio David un poco en el vídeo y ahora también Amets. Tiene muchas parcelas, muchas patas este plan que se ha desarrollado durante 10 años. David, comparando con otras realidades del ámbito municipal, ¿qué dirías sobre este plan diseñado en Bakio? Bueno, diría que en el proceso participativo que le dio origen, pues salió la necesidad de ir trabajando en distintos ámbitos que iban más allá de lo que normalmente se entiende por el urbanístico, que también lo es, ¿no? Pero el urbanístico normalmente se ha entendido más como lo que es, que se construye, que no se construye, que se urbaniza. Entonces, en el proceso aquel ya salió desde el principio una preocupación, sobre todo por el tema de la inundabilidad fluvial y marina también, por cuando entra el mar, ¿no? Hasta la rotonda de Irubide. Entonces sí que es un plan que ha tenido desde su génesis la necesidad de ir trabajando, primero desde una perspectiva de proteger a la gente de fenómenos meteorológicos, sobre todo el tema de la inundabilidad, casi todo el núcleo urbano de Bakio es inundable, y eso dio pie a también otra de las cuestiones que surgió en aquel proceso era la idea de Bakio está en un lugar privilegiado, sin embargo está muy poco aprovechado, estamos rodeados de eucalipto, los espacios urbanos interiores, el río está canalizado en hormigón, entonces esa necesidad de protegerse respecto a riesgos, sobre todo inundabilidad, etcétera, se entendió que podía ser una oportunidad también de trabajar el plan, con una visión integral del territorio, desde las cumbres hasta el río. Entonces, ha tenido muy integrado lo que es la adaptación al cambio climático desde el principio. Eso es, tú decías en el vídeo, lo comentabas ahora y Amets lo ha tocado también por encima, efectivamente todos estos planes se van muy unidos a la vivienda en sí, pero van mucho más allá, por eso pensábamos que era de ayuda el vídeo, pero sí que es verdad que sin duda la vivienda, luego nos metemos más de lleno en esos otros temas, es una de las preocupaciones y de hecho, vamos a empezar con algunas preguntas que nos han llegado vía email, horien artean, ba, claro, kezkak hauexek izan dira, ezta? Zenbat etxe eraikiko diren, non, ea lehen etxebizitzak lehenesteko asmorik badagoen, sobre qué criterios se cimenta ese plan con respecto a la vivienda. ¿Para mí? Para ti, sí. Si te pregunto en castellano es Sí, vale, vale. Luego voy con Amets. Vale, bueno, desde el avance se vio en la realidad de Bakio, bueno, la conocéis, es uno de los, el pueblo de Vizcaya creo que más, y de los de Euskadi también, con un porcentaje de primera residencia más bajo, o sea, hay muchísima segunda residencia, y también un porcentaje de vivienda vacía notable. Entonces, bueno, los criterios, cuando se trabajó el avance, los criterios es, bueno, tal vez hagan falta algunas edificaciones, pero el objetivo principal es que la gente viva en Bakio. Entonces ahí se han trabajado dos alternativas. Hay un proceso que de manera natural se estaba dando, pero que es muy lento, que es que algunas segundas residencias se están transformando de manera natural en primera residencia, y esto se ha tenido en cuenta a la hora de cuantificar los parámetros del plan. Pero luego un criterio fundamental en aquel momento del avance fue que todos los ámbitos del futuro plan general tuvieran el mayor porcentaje de vivienda protegida posible. Bakio por ley no está obligado a tener unos mínimos de vivienda protegida, entonces venimos de un planeamiento que no tenía prácticamente vivienda protegida, muy poca, y entonces los ámbitos del nuevo plan de Bakio, bueno, luego cada uno tiene unas circunstancias muy diversas, una viabilidad económica muy diversa, pero el criterio ha sido ese, el mayor porcentaje de vivienda protegida posible, con un doble objetivo. La vivienda protegida por ley tiene que ser primera residencia, se tiene que vivir en ella. Y el segundo, pues de protección del control del precio para que sea accesible para los distintos sectores sociales, tenemos las distintas capacidades adquisitivas. Entonces, en función de eso se han ido diseñando las distintas decisiones urbanísticas del plan. Luego hablaremos de esas salvedades de Bakio, que es muy excepcional en muchos sentidos. Amets, bota dizkiguten galderen artean, claro, batzuk ikusi dute nolabait hasieran aurreikusten ziren etxebizitza babestuak nolabait murriztu egin direla. Momentu hontan, jendeak jakin nahi du, zenbat etxe aurreikusten diren, zein den kopurua, eta ze eskaintza moldetan eraikiko diren. A ber, kopuru zehatzak gero Davidek emango dotsuz. Kontziente izan behar garena da, lehen esan dudan moduan, plan general honen berrikuspena hasten dugunean edo abiatzen dugunean, ez gara zerotik abiatzen, 2001garren urtean hirigintza arau batzuk onartu ziren, eta hortik, plan hau, diseinatu danean, heredatutako hainbat sektore, jaso doguz, ez? Orduan hor, hartu diren erabaki handienak izen dire, alde batetik lurra desklasifikatu da, baina egia da, orduan diseinatu ziren sektore batzuk, etxebizitza gaur egun gure planak, etxebizitza gehien hartuko dituen, sektore horrek lehendik diseinatutako sektoreak direla. Orduan, planaren prozesua ulertzeko, planean lehenengo egiten da hausnarketa kolektiboa, abantze bat edo aurrerakin bat erabakitzen da, aurrerakin horreri direla ardatz nagusi horreri herritarrek proposamenak egiten dizkiete, proposamen horiekin eta aurrerapenean erabakitako horrekin egiten da dokumento bat, hasierako onarpenerako dokumentu bat, eta hor alegazio epe bat zabaltzen da. Alegazio epe horretan interesa edo, bai, interesa duten herritar desberdinek alegazioak jartzen dotzuez eta udalak hasierako dokumentu horretan, etxebizitzen %60 ezartzen zuen, babestua izango zala, baina bigarren dokumentuan 50%-era, jaitsi ginen. Zergatik batez ere oinarritzen da errenteria sektorean. Errenteria 2001garren urtean 423 etxebizitza aurreikusten ziren, 423 etxebizitza horretatik 40 inguru ziren, babestuak, 423tik 40. 2013garren urtean lege bat sartzen da, sektore hori ezin da egin uholdegarritasunagatik, eta hasten da plan berri hau. Plan berri honetan inundabilidadea edo uholdegarritasunagatik etxebizitza kopurua murriztu egin dugu, baina lortu dugu 235, 250 etxebizitzatik 100 etxebizitza babestu izatea. Eta izatea tasatua. Zergatik tasatua? Horrela adostu dugulako. Hasiera baten, hor negoziazio prozesu bat egon zan, saiatu ginen kopuru hori igotzen beste, etxebizitza mota batekin, baina etxebizitza mota hori ez zegoen de precio regulau esaten zana, ez zegoen legean, araututa, eta gainera lehenengo erosketa, prezioa, mugatua bazan be, hurrengo erosketetan prezio horrekin espekulatzeko aukera ematen zuen. Orduan hor, negoziaketa prozesu bat abian jarri gendun, eta lortu duguna da sektore horretan etxebizitzen 40% tasatua izatea. Beraz, hor, prezio maksimo bat izango dugu, eta gainera,. Derrigorrezkoa izango da erroldatua izatea. Plan hau idazten, pentsatzen, hausnartzen, irudikatzen, ardazten hasten garenean, gure kezka nagusiena da ahalik eta bigarren etxebizitza kopuru gutxiena sortzea. Zergatik? Herri batek bizigarria izateko komunitatea behar duelako. Eta gure APOak komunitatea behar du gure herria bizia izateko. Beraz, behar duguna da etxea erosten duenak bizitzeko erosi dezala. Eta orduan, helburu horrekin, lortu dugu etxebizitzen %50 gutxi gora behera babestua izatea. Zergatik egiten dugu orain aurkezpen hau? Orain, modu probisionalean onartu dugu hirigintza plana, baina behin betiko onarpena foru aldundiari dagokio. Foru aldundia onartu arte hor badago pausu bat, eta da Eusko Jaurlaritzak ja gainbegiratu du gure plana eta gure estruktura edo oinarri orokorrak ez ditu kolokan jartzen. Orduan gu gaur hona etorri gara esatera Eusko Jaurlaritzak ontzat emon duela planteatzen den APOa, eta laster, igual xehetasunetan aldaketa batzuk egongo direla, baina esan dezakegula hori ja, definitiboki etxebizitzen %50, eraikiko diren etxebizitza barrien %50 babestua izango dela. Badekoz be bai berrikuntza batzuk horrek zuri itxiko dotzuaz. Be bai. Bueno, uste dut titularra hori dala, ezta? Que el 50% de esa edificación nueva va a ser protegida, a pesar de que la preocupación de algunas personas era que se había reducido de ese primer proyecto, pero bueno, ha explicado muy bien Amets ese proceso, lo largo que es, los agentes que entran a tomar parte. Además, David, de esa vivienda protegida, es interesante, que también era alguna preocupación que nos trasladaban estos días, que este nuevo plan plantea además la segregación de caseríos y otras viviendas. ¿Por qué se toma esta decisión y cómo se puede ejecutar esto? Bueno, ahí hay dos medidas. Una es la posibilidad de segregar los caseríos en suelo no urbanizable, que es algo que contemplan las DOT, que es la normativa a nivel de Euskadi, y que permite que los caseríos se puedan doblar su número de viviendas. Esto es una medida, bueno, que se está ejecutando bastante en el planeamiento en general, y permite a los habitantes de caseríos, pues, poder abordar los gastos de mantenimiento de unas edificaciones que a veces son grandísimas. Rehabilitar un caserío de 600, 800 metros cuadrados para tener una o dos viviendas a veces no es viable, ¿no? Entonces es una propuesta del plan. Y la otra es la posibilidad de segregar viviendas existentes ya en suelo urbano, con una particularidad que es que, digamos, las nuevas viviendas que se generen también tienen que ser tasadas, con este objetivo de reducir en lo posible la creación de nuevas segundas residencias. Entonces, las viviendas en los suelos urbanos de Bakio, que se dividen en dos, la que se queda con su carácter libre, pero la nueva, sería tasada. Amets, aipatu duzu azkenengo hitza Eusko Jaurlaritzak daukala. Badakigu haiengana jo duzutela be bai beste gauza bat galdetzeko eta herritarrek bidali duten beste kezka bat da, zergatik ez da Bakio eremu tentsionatua, ez dituelako betetzen, ez dakit ze baldintza edo nola funtzionatzen du horrek. Bueno, egia da, etxebizitzaren gaia ez duela APOak bakarrik erabakiko, hau da, ez, APOak erabakiko du herri barria edo herria nondik garatuko den eta zeintzuk izango diren etxebizitzen parametroak. Baina egia da hortik haratago etxebizitza politikak egiteko eskumena ez dela udalarena, Eusko Jaurlaritzarena dela, eta orduan, goitik behera eraikitzen den sistema bat dela, ez? 2023garren urtean, estatu mailan etxebizitzak duen egoera negargarria ikusita, badaude holako partxe batzuk edo erabakitzen, eta erabakia hartu zana zan, udalei emoten zakiela, bueno, autonomiei emoten zakien, eskumena edo tresna bat, eremu tentsionatuak definitzeko, eta eremu tentsionatu horretan etxebizitza politikak egiteko. ba, arau konkretu batzuk erabakitzen ziren, ez? Eremu tentsionatua Eusko Jaurlaritzak erabakitzen dugu. Eta bi parametro kontutan hartuta, edo bi parametrotan oinarritzen da. Bat da, alkilerraren igoera azkenengo 5 urteetan ehuneko portzentaje bat izan behar da. Eta beste bat da, familia batek bere soldataren %30 baino gehiago ez dedikatzea etxebizitza ordaintzera. Zer gertatzen da Bakion? Gure etxebizitzen %60 bigarren etxebizitza da. Estatuan erabaki da, ohiko etxebizitzak arautzea. Hau da, alkilerrak izan ahal dire bi motatakoak. Alquiler de temporada eta alquiler de vivienda habitual. Alquiler de temporada gaur egun ez dauka inongo araudirik. Eta gure etxebizitzen %60 alquiler de temporada da. Beraz, ez daukagu daturik. Eusko Jaurlaritzak alquiler de temporada hori, como no está regulado en ningún sitio, no existen datos. No hay un registro de cuánto sube el alquiler en ese tipo de viviendas. Ez dago daturik. Lehenengo argitalpena egiten danean, eta udalak ikusita datu horrek ez daudela, baina badakigula que el mercado tensionado un rato está, ba orduan egin genuen diagnostiko bat. 80 orritako diagnostiko bat. Diagnostiko horren ondorio nagusia izan zan, ondorio nagusiak izan ziren. Bakioko herria, nahiz eta Bizkaian, errenta per capita altuenetarikoa duen herria izan, herritarrak zaurgarriak direla. Zergatik, euren ondasunen %30, baino askoz ere gehiago inbertitzen edo behar dutelako etxebizitzari aurre egiteko. Hori izan zen ondorio nagusia. Bigarrena izan zen, herri honetako etxebizitzaren prezioa merkatuak ezartzen duela. Eta merkatua gu garela. Hau da, herritarren espektatiba ekonomikoen oinarrituta, ekonomikoetan oinarritzen dela, etxebizitza horrek eukingo duen prezioa. Eta hirugarrena, eta nagusiena izan zen, Bakiok betetzen dituela soberan, tentsionatua izateko, baldintzak. Bilera bat egin genuen Eusko Jaurlaritzan, 80 orritako txosten bat entregatu genuen, oinarri zientifiko batekin, eta hurrengo hilabetean berriro argitaratu zituztenean eremu tentsionatuko guneak Bakio zen agertzen. Ez zituzten kontutan hartu. Beraz, guk uste dugu Bakio ez dela tentsionatuta, ez dela, ez dutela, tentsionatua dela epe laburrera esango. Beraz, hor, argi duguna da, guk udal moduan bidea egin behar dugula, ahalik eta etxebizitza gehien alkiler sozialean edo alkiler duin baten, merkatura ateratzeko. Orduan, gure asmoa da irailean, bilera bat egitea, bilera zabal bat egitea, etxebizitzaren inguruan hitz egiteko, udalak abian jarri duelako etxebizitza programa bat, eta orduan, orain, diagnostiko horretatik haratago, gabiz aztertzen benetan zein dan, errealitatea. Aurreratuko dotsuedaz, bi datu. Bat, 238 etxebizitza ditugu 2 urtetan ur kontsumoa 0 dutenak. 238. Oso datu importantea da. Eta 5 metro kubiko baino gutxiagoko kontsumoa duten etxebizitza kopurua 700 etxebizitzatik gorakoa da. Beraz, guk argi daukaguna da, badaukagula be bai, beste erraminta batzuk, orain martxan daudenak, hartu eta etxebizitza horren portzentai bat. Kalera ateratzeko. Honek ez dira berriak, dira eraikiak daudenak eta jabea dutenak. Baina datu horiekin esan dezakegu badaukagula etxebizitza politikak egiteko bide bat zabaltzeko bidea, baina hori zehatzago irailetik aurrera. Bueno, ba, irailan bigarren partea. Bueno, resumiendo mucho, en septiembre se presentarán más datos sobre la pregunta que le hacía Metz, que preguntaba alguien por qué Bakio no está tensionada, ¿no? Bueno, es un proceso muy complejo. Bakio, como decíamos, es muy excepcional en muchos aspectos, pero ya hay un camino y un dato, dos datos a modo de titular, 250, 238 casas sin gasto registrado de agua ni luz en 2 años, pues es un dato importante. Bueno, hori etxebizitzari dagokionez, baina bueno, beste gai inportanteak daude, klima aldaketa eta ingurumenari hitz egin dugu. Horri lotuta bai dago APOA be bai, izan ere, bueno, nahiko hankaz gora dekogu herria, ezta? Ikus bezala, justo hemen alboan, obra itzela daukagu, Bakea eta Solosaurreko birmoldaketa hain zuzen ere. David, voy contigo ahora, hablando un poco de que tenemos el pueblo un poco patas arriba ahora mismo. Justo esta actuación quizás es la más importante. ¿Qué se está haciendo realmente en los terrenos cercanos al río y cómo va a afectar? Bueno, sí, una de las cosas importantes antes cuando hablábamos del cambio climático y el plan general es que no todo depende del plan general. El plan general marca las bases para que algunas cosas puedan hacerse, pero bueno, lo que se intenta estos años es ir trabajando en paralelo. Entonces, en aquella preocupación tan grande que había por la inundabilidad al inicio del plan, en paralelo al desarrollo del plan, que son procesos muy largos, hacer un plan general es un proceso muy largo, se ha ido haciendo un trabajo bueno, con expertos en temas de inundabilidad, con la universidad y también con URA, que es la Agencia Vasca del Agua del Gobierno Vasco, para mejorar las condiciones de inundabilidad de Bakio, que toda esta zona central es muy, muy inundable. Y la parte del último tramo del Estepona y la playa también por temas marinos, pero toda esta parte es muy, muy inundable por temas fluviales. Entonces, bueno, no, se planteó trabajar a dos velocidades. Vamos haciendo el plan general, que es una planificación a largo plazo, a muchos años, pero hay un tema que es urgente, que es el tema de la inundabilidad. Entonces, ¿qué persiguen estas actuaciones? Sobre todo, proteger a las personas. No las protegen absolutamente. Si tenemos una avenida de periodo de 500 años, que son, pues, avenidas muy grandes que pasan cada muchos años, como las famosas inundaciones, ¿no?, del 83-84, pues seguiríamos siendo inundables. Pero estamos intentando, estas actuaciones persiguen que el pueblo no sea inundable con avenidas fuertes que no sean de esa intensidad, ¿no? Lo que se llama el periodo de retorno de 100 años. Entonces el objetivo fundamental ha sido ese. Y luego es verdad que se ha aprovechado para... Se ha aprovechado, ah, perdón, que no se me está viendo. Se ha aprovechado para que eso pueda suponer una mejora de las condiciones de vida de las personas que habitan en Bakio. A nivel de biodiversidad, el río, que es un canal, se va a convertir en un río con todas sus capacidades biológicas de biodiversidad y de posibilidad de disfrute de la ciudadanía. Y luego los parques se van a habilitar como grandes zonas verdes de un uso asociado, pues, a estas nuevas condiciones de biodiversidad, ¿no? Entonces, estas dos cosas. Aquí en el pueblo nos encanta hablar de marisma, pero tú siempre recuerdas que, bueno, tampoco es el Amazonas, va a ser una cosa pequeñita que tiene una misión muy concreta, ¿no? Sí, tiene varios tramos, porque empieza en la zona de Solosarre. Entonces, toda la zona de Solosarre va a ser un parque donde sí que se va a ampliar la capacidad de acoger agua en momentos de la avenida, pero el resto del tiempo va a ser un parque y con características fluviales. Y la parte de Baquea también, la parte alta va a tener características fluviales, más de parque al uso. Y aquí, en esta parte de aquí, los que han diseñado el espacio prevén que pueda generarse una pequeña marisma. También nos advierten de que son sistemas vivos, de que estamos trabajando con la naturaleza y de que luego cuando abramos todo esto al agua, lo que ocurra va a ir cambiando e iremos viendo, ¿no? Si coge condiciones de marisma, si es más salino, menos, esto se va a ir Eso el clima de mañana nos lo contará, ¿no? Fijaros que David nunca dice muy inundable, siempre es muy, muy, muy inundable, ¿eh? Le preocupa mucho. Bueno, además del río, que es quizás la amenaza más directa que tenemos en Bakio, otra amenaza que está ahí a nivel planetario es la subida de mar. También por primera vez lo recoge este plan, ¿no? ¿Cuáles son las medidas o qué referencias se hace a esa subida de mar? ¿Cómo hacerle frente? Bueno, pues te diría un poco lo mismo que con este tema. El plan sí recoge algunas cosas relacionadas con la subida del mar, porque hemos cogido la información disponible que se está haciendo a nivel científico de subida del nivel del mar y cómo afecta a Bakio. Entonces tiene algunas medidas en zonas cercanas a la playa para evitar en las zonas más sensibles aumentos de aforo, por ejemplo en locales o cosas así, pero es más puntual. Es un tema más puntual. Va a haber que trabajar, como se ha hecho aquí, en paralelo y ver cómo protegemos todo lo que es la zona litoral de la subida del nivel del mar y luego el problema que tenemos, porque el último tramo de desembocadura del Estepona, totalmente canalizado en hormigón, tiene una sección demasiado pequeña y bueno, pues en este punto se hace un embudo. Esto queda por solucionar lo que es el último tramo del Estepona, la parte del espigón y toda la playa. Entonces aquí, en estos años se va a iniciar un nuevo trabajo de protección, digamos, del núcleo urbano de Bakio respecto a esa subida del nivel del mar. Si algo nos dicen los expertos es que lo que nos protege de las embestidas del mar es la arena. Con el cambio climático el mar va lavando las playas y las playas cada vez son más finas y las olas cada vez entran más. Entonces, bueno, se va a ¿Tienes algún surfista por ahí? A ver. Pues habrá La arena protege. Se habrá más fío de esto. Pero el ayuntamiento está iniciando un trabajo, pues como ha sido este trabajo, ¿no? Que ha sido un trabajo de muchos años y de consultar expertos de qué se puede hacer para proteger todo ese tramo litoral. Sí, escuchábamos antes que nombrabas a Ura y también EHU con Iñaki Antigüedad, que no están funcionando ni se prevén diques y demás obras que se están realizando en otros pueblos de costa, ¿no? ¿Cómo? Perdón. Que escuchábamos en el vídeo y que no se prevé en principio, pues obras o construcciones, diques que se prevén en otros municipios de costa. Bueno, en principio, lo que está en las agendas para tratar este tipo de situaciones es soluciones basadas en la naturaleza, que es lo que tenemos aquí, que son soluciones blandas y que son reversibles. El ir a soluciones duras en hormigón, por ejemplo, en lugares de exposición marina tan fuerte como es Bakio, pues es lo que nos dicen, es como una última solución si todo lo demás no funciona. Entonces, en el momento en el que estamos es cómo protegemos nuestros arenales. Estas pequeñas actuaciones de que pueda entrar arena dentro nos va a ayudar a que la playa se mantenga durante más tiempo, en principio, pero queda todo un trabajo con expertos. Bueno, estamos hablando con el BC3, estamos hablando con AMA en Madrid, para hacer un poco lo que se hizo aquí, en una reflexión global con la ciudadanía de cómo protegemos a Bakio, toda esa primera línea de playa y el tramo final del Estepona de la subida del nivel del mar y de las avenidas marinas pues muy agresivas que nos esperan. Eso es, naturalizarlo de alguna manera. Muchas gracias, David. Amets, kontu honetan, honen inguruan, lurraldea kontutan hartuta, zer erronka du Bakiok eta zein da neurriak hartzeko norabidean, ikusi dugu bideoan eta komentatu du Davidek be bai, arlo asko ditugu, horren barne, besteak beste, akuiferoa eta basoan, aurrera eramaten ari den, jarduketa be bai. Bueno, nik esango nuke azkenengo 10 urtietan, asko ikasten gabizela. Lurraldea zelan mugitzen, zelan bizi dan ikasten gauzela, eta uste dut APO honek, marko normatibo bat edo arauak mahai gainean ipintzen badotsuz bere, prozesu honen politena oraindik idatzi gabe dauela esatea da. Azkenean, berak esan du soluciones blandas, paisaiaren transformazio itzelak ikusiko doguz, eta unean erabakiak hartu beharko doguz, hartutako norabidean edo ardastutako norabide horretan ondo goazen edo ez erabakitzeko. Orduan, nik esango nuke, arriskuei aurre hartu behar diegula, baina komunidade eta herri modura hausnarketa, eta solasaldi, indefinidu baten sartuko garela, ez dakigulako zer gertatuko den hemendik 50 urtera, eta badakigulako baldin eta hausnarketa prozesu hau zabalik badugu, hartzen doguzan erabakiak egokiak izango direla, ez? Orduan nik esango nuke aldaketa klimatikoaren egokitzapenean, inoiz ez aurre egin, osea, nosotros no vamos a hacer frente al cambio climático, nos vamos a adaptar a él o a ella. Él, seguro. Eta, orduan, nik uste dut hori arriskuak aurreikusi behar ditugula, eta unean hausnarketa kolektiboaren bitartez hartutako erabakiak refrendatu edo aldatu egin beharko ditugula. Hori da, azken finean prozesu bizia da eta ez dago garantiarik. Otro bloque fundamental, David, de este plan se fundamenta en el desarrollo económico del municipio y, de hecho, recoge tres pilares fundamentales: el desarrollo del sector primario, el fomento del emprendimiento y el turismo. No sé, bueno, gero Ametxekin joango naz. David, no sé en el tema del emprendimiento, por qué se diseña este planteamiento económico, cuáles son las medidas o propuestas que se recogen en ese plan. Bueno, nuevamente. Bueno, nuevamente, lo que decía antes, el plan general define unas bases para que se puedan desarrollar otro tipo de procesos que hay que implementar, además del diseño del planeamiento general. Entonces, bueno, por ejemplo, en lo relativo al primer sector, lo que destaca bastante del plan de Bakio es que se han desclasificado suelos urbanizables muy importantes en la zona de Oija y Areaga, ¿no? Como hacia San Juan de Gaztelugatxe había muchos suelos que eran urbanizables y que, bueno, ahora van a volver a ser suelos agrarios, con lo cual se va a mantener esa capacidad de cultivo de esas zonas. Y luego en lo que es la parte turística y la parte de actividad económica, la parte de actividad económica más secundaria, digamos la zona de Artxalde, lo que se hace es una reordenación de aquella zona, pero de manera que las edificaciones que ya existan no tengan que ser en ningún caso demolidas para garantizar los nuevos desarrollos. Es lo diferencia del anterior, que eran unos planteamientos industriales de mucha mayor escala, pero que implicaban la eliminación de las edificaciones que ya existen para hacer unas nuevas mucho más grandes, y eso no estaba ocurriendo. Entonces, bueno, es un planteamiento, digamos, más comedido, se puede mantener lo que hay, se puede incrementar según vaya habiendo necesidad de actividad económica. Y luego lo que es el sector turístico, pues es un refuerzo de las condiciones generales de calidad de vida en el pueblo, va a hacer que pueda haber, que puedan entrar, digamos, actividades económicas turísticas, pero siempre ha habido una apuesta porque esto sea, que sea un turismo, digamos, de pequeña escala, que sea un turismo cuidado, que sean, bueno, actuaciones cuidadas y no de gran escala, eso diría. Le vamos a poner a la alcaldesa en el aprieto. Amets, nola egiten da hori? Lehenengo, zergatik lehen sektoreri bultzada hori, nola egiten da? Eta bigarren galdera, nola egiten da turismo jasangarri bat? Bueno, nik uste dut, lehenengo, bueno, edo bizi dugun ziurgabetasun ekonomiko, politiko mundial honetan, baldin eta bizi nahi badugu, eta bizi duina izan nahi badugu, ura eduki behar dugu, bai edateko eta bai bizitzeko, ureztatzeko, elikagaiak izan behar ditugu, hau da, guk gaitasuna izan behar dugu gure komunitateari jaten emoteko. Ze janari eta ur barik ez dago bizitzarik. Eta hirugarren hanka bat, ez duguna asko aipatzen, baina nik uste dut paraleloan herri honetan garatzen dauena da, zaintzaren ekonomia, ez? Horrek dira, nik uste dut bizi, gure bihotzak bum, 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 bum egiteko, beharrezko, oinarriak edo zutabeak, ez? Juan Requejok askotan esan digu, etorkizuneko herririk aberatzenak ura eta elikagaiak ekoizteko gaitasuna dekien herriak izango garela. Beraz, Bakiok erreferente bat izan nahi du horretan. Guretzako guk ez dugu lehenengo sektorea ulertzen, kate handiei guk ekoizten duguna saltzeko. Guk ekonomia zirkularrean sinisten dugu, APOA horretan oinarritzen da, eta nik uste dut hori dala hurrengo urteetan APOA bidelagun ardaztu beharko duguna, ez? Dala, lehenengo sektoreari espazio bat eman, ez bakarrik lurra APOak emango dio, baina espazio bat emango diogu, eskualdearekin konektatuko gara ekonomia hori aurrera eramateko, eta bueno, nik hemen aurreratu dezaket ere bai, ez dakigula non bukatuko dugun, hasi egin garela, adibidez, eskola zarra bereganatzen, udalaren eskuetan nola jarri, lantzen, eta helburu nagusietariko bat gure jatorria Basigo izanda, eta eraikin hori baldin eta hartzen badugu, holako prozesu bateri edo proiektu bateri loturiko zerbait eraiki genezakela bertan, ez? Orduan, badaukagu plan bat, lehenengo sektorea. Kriterioz betetzeko, edukiz betetzeko, ekonomia potente bat izateko, eta gero nik uste dut guzti honek identitate berri bat eraikitzen duela. Ez? Bakiok orain, lurrari bestera batera begiratzen baldin badio, eta sustraietara bagoaz, etorkizun berde bat eraikitzen badugu, identitate berri bat eraikitzen gaude, beraz bere horretan horrek turismo mota bat ekarriko duela sinistuta gaude, ez? Orduan, egia da ez dakigula oso ondo non bukatuko dugun, baina badakigu bidean ze pauso emongo ditugun, ez? Orduan, uste dugu turismoa izan behar dala, traktore bat, baina jasangarria eta urte osoan, lanpostu duinak sortu ditzakeena, eta identitate berri honekin bat egiten duena, ez? Turista etorri daitela gu ezagutzera, ez? Gure komunitate honetan gertatzen dana ezagutzera, ez? Orduan, nik uste dut oso filosofiko gelditzen da, baina, bueno, 10 urte daramatzagu filosofiatzen, eta lortu dugu marko normatibo berritzaile eta filosofia honetan oinarrituta eraiki dena mahaigaineratzea, ez? Orduan, nik uste dut, bueno, bidea egingo dugula. Oso ondo, filosofia horren inguruan hitz egingo dugu gero, baina azken bloke bat dago, gure herritarrei, nolabait, horren inguruan kezka batzuk dituzte, eta da mugikortasuna. Herri hau, berriro ere, salbuespena da, alde horretatik be bai berezia, herriak duen luzeragatik, barnealdea eta itsasaldea deko, auzo ezberdinak, eta orduan, aparkalekua beti izaten da arazo bat, batez be udan, ez dakit horren inguruan, bueno, badakit Apok zerbait esaten duela, David, hablábamos de la movilidad y cómo una de las preocupaciones que nos han trasladado estos días, ciudadanas y ciudadanos es el tema de aparcamientos. Alguna vez hemos oído hablar de los aparcamientos disuasorios, sobre todo en verano. ¿Qué podemos adelantar que recoge el plan al respecto? Bueno, el plan, como el problema de la movilidad también surgió en el avance al que nos referimos siempre, pues en paralelo se ha ido haciendo un trabajo de plan de accesibilidad y plan de movilidad con expertos en movilidad y se ha ido trabajando, bueno, en distintas partes del municipio con esta idea de amabilizar más las calles de Bakio y que a lo largo del año, digamos, se puedan tener un uso, pues, con mayor espacio para los peatones, no tan dominado por esta dinámica del coche estival, pero sin embargo sí que se apreciaba en el diagnóstico una problemática de aparcamiento puntual en momentos de verano, esto dice el plan de movilidad. Entonces, y luego vinculado a los momentos puntuales de subida masiva a San Juan de Gaztelugatxe. Entonces, bueno, el plan ha reforzado sus sistemas generales de aparcamiento con, bueno, hizo un estudio particular además en relación a una posibilidad de subir a San Juan de Gaztelugatxe, digamos, más a la europea, que los grandes atractivos turísticos en Europa cuando viajamos, pues ya vemos que a ciertos kilómetros ya te paras y te llevan en una lanzadera, etcétera, ¿no? No se llevan todos los vehículos hasta el punto de atracción turística. Entonces, esto no es algo que pueda hacer el plan de Bakio solo, pero el plan de Bakio sí puede, como decíamos antes, generar las condiciones. Entonces, sí que se han diseñado un aparcamiento disuasorio en la entrada del pueblo, en Artxalde, o sea, está previsto en el plan, con la posibilidad de ir hacia otro modo de movilidad en los momentos punta, ¿no? De verano o relacionados con la subida a San Juan. Entonces, el plan genera las condiciones y luego siempre tiene que haber una implementación, un trabajo de puesta en marcha de las cosas, ¿no? El plan solo fija las condiciones base. Muy bien. Mugikortasun hori be bai, Amets, jasangarria izan behar da. Batzuk galdetzen dute, bueno, nola diseinatuko da eta adibidez bidegorririk egongo dan. Bueno, nik uste dut plan honek egiten duen beste gauza importanteetariko bat da, nik uste dut eskalan jartzen dituela, lehenengo oinezkoak, gero bizikletak eta gero kotxeak. Hau da, komunitate baten, ez, bizitzaren inguruan hitz egiten dugun bakoitzean, harremanak, eta hori Ana Egunaren dokumentalean ere horrela agertu zan, komunitate batek duen gauzarik garrantzitsuena harremanak direla. Orduan, harremanak ez dira kotxez egiten. Beraz, bai planteatzen dana da, oinezkoak, oinezkoentzako sare bat, sare seguru bat, planteatzen da, beti ere elkar bizitzen, bai bizikletekin eta bai kotxeekin, ez? Bidegorriak printzipioz Egiten dan mugikortasun plan bat ere badaukagu, bueno, planaren diseinu honetan hainbat plan desberdin diseinatu dira ere hori elikatzeko eta arauak sortzeko, eta hor bai planteatzen dana da, baldin eta bidegorri bat egiten badugu, funtzionala izan behar dala. Hau da, frontoitik eta peskaderia hor badau, ba igual, dagoen bidetik joan beharko garela bizikletan, ez? Orduan, egia da, sare bat, osea, planteatzen dana dala, elkar bizitza guneak sortzea, kotxea, bizikleta, eta gero oinezkoentzako espaloiak. Hemen bai sortzen da, edo bai, hondartzatik eta Solosarrera arte badago bidegorria, planteatzen da, bidea egitea, baina bidegorria edo bizikletaz ibiltzeko bidea berez, funtzionala izan behar du, eta gaur egun bide nagusiak badauka funtzionalidade hori, zerbitzu guztiak daudela horreri, ardatz hori, ez, ardatz hartuta. Orduan, hori da planteamentua. Oso ondo. Bueno, zuei, hitza eman aurretik azkenengo galdera bat botako dut. David, comentaba Amets antes que al final detrás de todo esto hay una filosofía y un modo de vida que también plantea de alguna manera o está detrás de ese HAPO, ¿no? Incluso nos atrevíamos a decir al principio que Bakio, dentro de todas sus salvedades, pues también es una salvedad en el diseño de HAPO porque va mucho más allá, como vemos, de la vivienda y tiene en cuenta todas esas patas que hemos nombrado de forma muy resumida. Para terminar, antes de ceder la palabra, ¿te atreverías a contarnos cuál es esa filosofía o ese modo de vida que al final está detrás de ese proyecto? Bueno, diría un poco lo que he dicho al principio, que es una idea de entender el pueblo y la ciudadanía que vive en él de una manera integral. Entonces es pensar realmente en Bakio entero además Bakio casi conforma una cuenca hidrográfica, porque casi el Estepona lo tenemos casi desde su nacimiento. Entonces una visión integral del territorio en el que se vive, y teniendo en cuenta las necesidades sociales, las necesidades económicas, la necesidad de adaptarnos al cambio climático, porque es un pueblo muy vulnerable en ese sentido, pero también la oportunidad que nos puede dar esa adaptación para mejorar esa relación con el territorio. Entonces, no sé si es una filosofía, pero yo creo que ha sido más una necesidad como pues de vivir y entender el pueblo en su conjunto. Tú que ves mucho, puedes decir que igual es un poco excepcional también. Algunas cosas sí, algunas cosas se han trabajado. El tema de adaptación al cambio climático tan entroncado en la redacción de un plan general, yo creo que ahora se va a empezar a dar mucho más esto, porque es necesario, pero sí creo que ha sido pionero en eso Bakio. Amets, horren inguruan, bueno, aipatu duzu ja, baina guk be bai herritarrok badekogu hemen erantzukizun handia, amaitzeko hori, azpimarratzen zenuen, hor atzean dagoen, filosofia edo bizitza modu hori, ez dakit, publikoari, hitza eman aurretik zerbait gehiago, gaineratu nahi duzun horren inguruan. Ez, bueno, nik esango neke, plan honek behar deuela be bai gobernantza kolektibo bat. Hau da, oinarriak orain dela 10 urte hasi ginen oinarri batzuk jartzen, bidean hainbat gauza gertatu dira komunitate honetan, elikatu dutenak, eta bai uste dut, bai garela erreferente, HAPO honen inguruan, hitz egiteko moduan, ez? Ez dute herri askok, plaza publikora HAPOaren eztabaida, egunero ataratzen eta herritarren ekarpenetatik elikatzen, ez? Nik esango neke HAPO honek daukan gauzarik garrantzitsuena hori dela. Gobernatzen dela, begirada askotatik, aportazio handia jaso ditugu. Nik egia esan, oin 10 urte, ez neke esango hainbeste jente importante etorriko zanik Bakiora. Europako Komisioa izan dugu. Bakioren inguruan hitz egitera, ez? Orduan nik uste dut horrekin jarraitu behar dugula, uste dutelako hori dala benetan, HAPOa ez da gaur hasi eta bukatzen dan zerbait. HAPOa danon artean eraiki behar dugu, danon artean eraiki behar dugulako komunitatea, ez? Orduan nik esango neke hori dala gauzarik importanteena. Oso ondo, eta prozesu bizia dela. Bueno, orain bai, zuen txanda da, ikus bezala, oso. Ibilbide luzea eta gai potolo asko ditugu. Eskerrik asko, Aritza, bai. Bai, arratsalde on. Ya sabéis que eso es para Gaby, es la pregunta. Ya sabéis que la ignorancia es muy atrevida. Y yo soy ignorante y soy muy atrevido. Entonces, me gustaría saber qué diferencia hay entre un piso vacío y una segunda vivienda. Me pongo aquí más. Ahí eso. ¿Me puedes decir? Porque yo creo que es... que no lo entiendo yo, porque habéis dicho que había 200 y pico viviendas vacías. Vale, de acuerdo. ¿Y segundas viviendas? ¿En qué se diferencia una cosa y otra? Si es que tiene diferenciación, que a lo mejor no tiene. David, creo que se dirigía a ti. Te dejo el micro porque lo hemos... Sí. Ah. ¿Quieres poner de pie? Atzetik! Bai, ba. Bai. Sí que beste Amets. Bueno, la diferencia, en principio lo dice su propia definición, ¿no? Vacío, pues es algo que no se habita en todo el año, y segunda residencia es algo que se habita en ciertos periodos. Entonces, hay muchos tipos de segunda residencia. La vivienda vacía, en principio, es la vivienda que no se habita nada. Y luego dentro de la segunda residencia, en los estudios de vivienda y según las características de cada municipio, pues hay tipos de segunda residencia. Hay lugares donde la vivienda residencia es de medio año, hay lugares donde es exclusivamente de los meses de verano, hay lugares donde la segunda residencia es los meses de verano y los fines de semana. Entonces ahí hay muchas realidades sociales, pero la diferencia fundamental es esa, de la vivienda vacía realmente es donde no se vive. Sí, pero curiosamente se considera igual, ¿no? No, no es en la consideración, no tiene igual, no, que no sé. Os he empezado por decir que yo soy un ignorante, y la ignorancia es muy atrevida, o sea. Ah, lo tasa la ley. La ley dice cuando una vivienda se puede definir como vacía. Entonces, ahí la ley plantea que un ayuntamiento puede definir, o sea, es un proceso administrativo donde un ayuntamiento dice, tu casa es vacía, o sea, está vacía. Entonces, ahí tiene que haber datos objetivos y el dato objetivo fundamental es el consumo de agua. La normativa dice, o sea, ellos ponen, o la norma pone una serie de parámetros. Los que cumplen son viviendas vacías. O sea, es decir, no es un término filosófico, es que está tasado. Luego, cuando haces la declaración de la renta, la vivienda habitual, es verdad que hay diferentes normas que con la vivienda habitual y segunda residencia, pues ¿no? Tienen, hay como un poco de lío, pero es verdad que hay una ley de vivienda que define muy bien los conceptos y dice qué es lo que tiene que cumplir cada una de las viviendas para definirla. Solo que muchas veces utilizamos esos conceptos, los bajamos a la realidad en coloquial, y igual ahí es donde... Pero la normativa es clara, lo dice la ley. Pero para efectos de impuestos es lo mismo, ¿no? ¿O no? Para efectos de impuestos ha cambiado ahora el IBI. En la norma foral vizcaína ha habido una modificación donde, por ejemplo, para el recargo de vivienda no hablan de vacía, hablan de vivienda no habitual. La vivienda no habitual es aquella en la que no hay nadie empadronado. Ahora se puede poner un recargo hasta un 175% que se ha aprobado ahora en todas las juntas generales. Pero todo eso está tasado. Nik pare bat galdera dekodaz, bale? Da, bai, Ametsentzako da lehenengoa. Turismoaren jasangarritasunaren filosofia horren inguruan berbaiten egon zarenean. Emon dozte sentsazio apur bet konfiantzan edo baseko dala hori. Orduen, ba, nire galdera da, ingo dire, ez dakite, legeak ez, ba, edo ordenantzak edo, adibidez, Airbnb-ak, kontroletako, holako vivienda turistikoak bai etxe bizitza barrietan eta bai gauzenetan. Bai, hor hartzen dire, hor erabaki garrantzitsu bat hartu da, dala, claro, hor, turismo legeak, si quieres, luego tú añades, o si me confundo me dices. Turismo legeak salto kualitatibo bat ematen du. Eta egiten duena da etxebizitzari, orain arte etxebizitza zan edozein herritarrek bere estrukturan behar duen zerbait bizitzeko. Hor aldatu turismo legeak hori pausu bat aurrera egiten du eta etxebizitza turistikoak sortzeko eskubidea ez, baina aukera ematen du, ez? Orduan, horrek zabaldu du, pues ya sabemos lo que ha pasado. Orduan, APO honek arautzen du hori eta etxebizitza turistikoak bakarrik ahal izango dira egin komunitate bakotxean bat eta beheko solairuetan. Egia da, komunidadeak ere badaukatela aukera erabakitzeko komunidadeetan ez dala egongo etxebizitza turistikorik. Eta gauzak horrela, etxebizitza programa barrian, bueno, datuak aztertzen eta hasi garena, hasi gara be bai, ofizioz udala hasi da etxebizitza turistiko guztiak aztertzen. Eta datu bat emango dut. 2000 eta, bueno, uste dut gaur egun 89 etxebizitza turistiko daudela registratuta Bakion, Eusko Jaurlaritzako erregistroarekin. Turismo legea egiten danean, turismo legeak argi dio, erregistro horrek ez duela ematen eskubiderik etxebizitza turistikoa martxan ipinteko. Hau da, etxebizitza turistikoa martxan ipini ahal izateko udalaren informe bat behar dela. Eta informe horretan jarri behar da, etxebizitza turistiko horrek hor martxan ipinteko inkonpatibilidade urbanistikorik duen gaur egun indarrean dauden arau subsidiarioetan. Udal honek egiten duen interpretazioa da, gure arau subsidiarioak gaur egun indarrean daudenak ere ez dutela etxebizitza bat etxebizitza turistiko definitzen. Beraz, gure irakurketa da ez dagoela baimenduta. Txosten bat egin du udaleko arkitektoak eta Eusko Jaurlaritzara bidali diogu esaten. Indarrean dauden etxebizitza guzti honetan, osea, erregistroan daudenak, ez duzue galdetu inkonpatibilidade urbanistikorik dagoen ala ez. Eta udalak uste du inkonpatibilidade urbanistikoa dagoela. Beraz, ikusiko dugu zer gertatuko den. Baina, hori da, osea, plan honen oinarrian dagoena da, etxebizitza bat da. Eta ni gogoratzen naiz, honetaz hitz egin genunean, legea aurten zanean, zuk planteatzen zendula. Tenemos que, porque claro, etxebizitza turismo plana idatzi zenean, dana mugitu zan asko, astoratu zan, eta zuk planteatzen zenuen. Cuidao, que la vivienda turística va a entrar en competencia con la necesidad de vivienda. Eta hori da gertatzen dagoena. Beraz, arautu dugu, eta gainera ofizioz gainbegiratzen gaude emandako erregistro guztia. Ze lizentziarik udal honek ez du eman. Ze ondo, eskerrik asko. Bale, hurrengo galdera, bueno, ez dakit nok erantzun behar duzten, bale? Eske bale, Ametsek komenta deu lehen, sektore baten 250 etxe bizitza ingo diela, horretatik 100 zatu, karo, egon zan hor notizi bet, buloa edo izen zan, 600 etxe bizitza ingo ziela, horretatik 80 zatu, orduan, emon al dozuez datu ofizialak mesedez. Eskerrik asko. De Rentería. De todo. No, pero tú tienes el papel. Zehatza en papel. De todo el pueblo? Como un bingo. Como un bingo. Galdera gehiagoik ere, ez? Bueno, hau, era hori interes. Bai. Bueno, lehen komentatu dite. Hola, pare. Poste libre, pasada y A ver. Façon que nous, ça, A ver, total. Total, 500. A ver, 311 libres, 203 tasadas y 42 VPO. VPO tasada. VPO, las gobierna el gobierno, Eusko Jaurlaritzak, eta las tasadas las gestiona el ayuntamiento mediante una ordenanza municipal. Entonces, las VPOs las gestiona Gobierno Vasco, las tasadas una ordenanza municipal. La ordenanza, bai, ordenantza bat egin behar da tasatuena, eta hor ezarriko dira oinarriak tasatu horietara apuntatu ahal izateko edo erosketara. Eta maliketan bezu ez? Gap, ne? Ez. Es que, claro, primero se tiene que acabar de aprobar el plan general, entonces ahora, pues quedan unos meses, aunque está, sí. No. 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 Lehian kapitulo berria. Besterik, oraindik. No, está en el trámite de aprobación definitiva y... Hemen ez botako txugola. Bai, nik bueno, nahiko ikuspegi kritiko bat gureko neuke helarazi. Alde batetik, iruditzen jata APO honen aurkezpena oso atsegina eta polita dala, baina segurazki nik baino beste inork ere pentsatuko dau, ba, ez, ontasunetik ez garela bizi, batetik. Eta berak azkenak egin dauen komentarioaren harira, kalkulu errez bat eginda, ni ez naiz matematikan aditua, askoz be gitxiago, baina azkeneko 10 urteetan eskola kontuan hartuta, hemen bizi diren edo bizi garen pertsona kontuan hartuta, eta bataz beste eskolako ikasturte bakoitzean 20 ume ateratzen badira, horrek esan gure dau, ez? 28 urtegaz, independizatzen badira, 28 urtetako 10 belaunaldi pasatu direla, 10 belaunaldi horrek bider 20 pertsona, horrek esan gure dau 200 pertsona dauzela etxebizitzari aurre egin ezinik. Datu batzuk eman dozuez, baina iruditzen jata, apur bat, bueno, zalantzazkoak edo, ez osoak igual, ez? Ikusten dugu inguruan, bai Bermeo baten, bai Mungia baten, ba, etxebizitzaren prezioa askoz ere merkeagoa dela, 30%eko datua emon dozu, ez? Alokairuaren ahalegina, egin beharreko ahalegina, baina ikusten duguna hemen askoz bere altuagoa dala. Eta hori bezala, ba, beste batzuk ere, ez jataz oso errealak iruditzen. Igual bai dira oso idealak, eta oso ondo ikusten dut, ez? Jotzea gora, ez? Apur bat zein dan gure ametsa, baina iruditzen jata oso erreala ez dala. Ez da ere lehen sektorean ere hemen, bideratzea ez dakit zenbat biztanle. Orain gaur eguneko, biztanle hemen bizi garenon, ehuneko handi bat zerbitzutan edo behintzat Bakiotik kanpo egiten dugu lan. Eta hemen, lan egiten daben pertsonen kopuru handia hemen bertan lan egiten dabena da edo ostalaritzan, hau da turismoan, ala, zerbitzu, baina oso zerbitzu, esango nuke mugatuak, eta begiratu beharko litzatekeela ere, ze pertsona motak egiten dabe lan hemen eta ze baldintzatan. Pisuei dagokionez ere esan dozue, bueno, 200, etxebizitza dagoz, hutsik, ez? Eta beste 700 ere ulertzen da dauzela, bueno, ba, erabili barik edo gitxi erabiltzen eta abar. Gustauko jatan jakitea ze baldintza dauzen, ze nik, Zidurin, Marloin eta beste ez dakit zenbat lekutan dagoz 45 metrotako etxebizitzak, berogailu barik eta etxebizitza bihurtzeko gaitasun barik, eta edozein gazte hor sartu behar danean egin behar dauen lehenengo diru emate hori edo, erosteko ahalmena, eta gainera erreforma, ba, ez jata iruditzen. Orduan, iruditzen jata, plangintza hau izan dikela, bueno, pues oso baikorra, baina gero errealitatean horrek, prezioan eukitzen ari dan errealitatea, oso gogorra dala, eta ez dakit ze puntutaraino erantzungo jakon, orain dela gitxi esan duzue, oso hile gitxitan emango dala erantzuna, nik ez dakit, eraikuntzarako zenbat epe, ematen dan, ze benetan uste dut oso gai larria dala, eta azkeneko 10 urtetan, bueno, ba, aurrerapena izango da normatiboa, baina beste guztietan, ezer gitxi nire iritziz. Eskerrik asko. Nik, argitu gure dudana da, mahai gainean ipini doguzan datu guztiak ez direla iritzi bat. Dekiela oinarri zientifiko bat, eta atzean azterketa, osea, gure dut esan, ez da ohikoa plaza publikora, edo ez dut uste inor ez danik urtengo plaza publikora bere iritzia ematera. Hau da, udal bat plaza publikora urtetan danean, mahai gainean jartzen dauzen datuak, mimo handiz eta kontu handiz. Jartzen ditu eta jarritako datu guztiak kontrastatu daitezke egindako 10.000 planetan. Esan dudan moduan, APOa marko normatibo bat da eta oinarria jartzen dotsuz. Erabilerak erabakitzen dotsuz. Baina etxebizitza subjektiboaren eskubidea dugun moduan, gauzatu gabe, etxebizitza pribatua izateko eskubidea gauzatua dago. Beraz, kontziente izan behar gara, oso kritikoak izan behar garela bizi dugun errealitate honekin, oso zaila dala Bakio moduko herri bat, herri baten etxebizitzan inguruan hitz egitea, da, %60, etxebizitzen %60 bigarren etxebizitza dalako, baina zorionez, azkenengo urte luzean, bai Eusko Jaurlaritzan eta baita estatuan hartutako erabaki askok, etxebizitza batzuk alkilerrean eskuratzeko tresnak jarri dizkigute mahai gainean. Orain dela urtebete baino gutxiago. Beraz, kritikoak gara, izango gara, de hecho, esan dugu plan honen oinarria bi velozidadetan markatua dagoela. Hori, kritikoak gara, kritikoak izan behar gara, baina uste dut, holako aurkezpen baten, ezin garela sartu, datu zehatzak eta, egindako plan guztien ondorioak azaltzen. Hona ekarri duguna da, Eusko Jaurlaritzak gure APOaren oinarria onartu egin du, guk uste dugu hori aurrera pauso importante bat dala aprobazio definitiborako, eta horri kontatzera etorri gara. Esan dudan moduan, etxebizitzaren kontua oso larria dalako, irailean jesarriko gara, udan jasotzen dugun guzti hori plazaratzeko eta bideak markatzeko. Kritikoak izan behar gara, aktiboak izan behar gara etxebizitza politikak egiten, baina kontuz izan behar dugu espektatibekin ere bai. Gure etxebizitzen %60, bigarren etxebizitza da, eta guk gure VPOaren prezioa ez dugu herrian erabakitzen. Bermeo eta Mungiko VPOa erabakitzea, prezioaren erabakitzea, ez dagokio udalari, Eusko Jaurlaritzari dagokio. Eta berak erabakitzen du beti altuago izatea, gauzelako lehenengo kategorian. Bagabiz borrokan hori bajatzeko. Baina kritikoak bagara ere, bidea egingo dugu eta gaurko APOaren helburua hori izan, etxebizitzaren inguruko monografikoa, irailean, hitz egingo dugu. Eskerrik asko, posteri. Ez? Orduan, behar dute bi proba de beiru. Bueno, bai, ia ordu erdi luzetxo eman dugu, hemen utziko dugu momentuz, ez badago beste galderarik. Bueno, como despedida, no sé si querríais añadir alguna cosa más. Hemos hablado largo y tendido. David, no sé si se te ha quedado algo en el tintero. Amets, pozik aurkeztutakoarekin. Barkatu, mikroa berreskuratu dezakegu? Ez, galdera. Ah, beste galdera bat dekogu, bale. A ver, no sé si esto que voy a preguntar entra dentro de todos estos temas, pero ¿nos podríais informar en qué estado está el tema de los molinos de ahí arriba, de Jata? Sí, la empresa que impulsa el proyecto ha desistido, así que no se va a hacer. Y luego, AEMET está haciendo un... ¿Qué está haciendo? Pues una torre de... Meteorológica se dice. Una torre meteorológica de muchos metros, 2 años de obras. Entonces, por esa torre, en Jata nunca va a haber molinos. Bai, beste galdera bat daukagu hortik. Aurrera, banoa. Zan galdetzeko umen parke berriaren inguruan. Ez dakit kokapena berdina izango den, APOaren barruan dagoen, ez dakit ezer ez, orduan. Bakeakoa? A ber, Bakeako parke hori, eskolako umeak, batzorde bat eratu zeuren, bueno, umeen kontseiluaren bitartez, diseinatu deure eskolako ume guztien artean parke bat. Orduan, orain tokatzen daskuna da, parke hori, lehiaketa publikora ataratzea, osea, bueno, proiektua idaztea ondo eta lehiaketa publikora ataratzea. Orduan, planteatzen dana da hor egitea. Osea, eurek aukeratu deurie zelakoa izango dan. Eta gero, egia da, etorkizunari begira, diseinatzen danean, Bakea eta Solozaharreko parke barri hori, espazio hori egoteko izango da, eta disfrutatzeko. Orduan hor ere, ez dakit zelako parkeak izango diren, eta zelako estantziak, baina hor ere erabaki beharko dugu zelan nahi dugun harremandu sortzen dan, batez ere, Solozar inguruan sortzen dan, eremu horretan. Orduan, parkea hemen joango da, baina gero hau dana, pues, pentsatu beharko dugu nola harremanduko garen hemen. Eta hor bere, pues, erabaki beharko dugu. Bai, 10 minutu gehiago ditugu, banoa. Azkarrago naz. Sí, no sé si lo habéis comentado, igual es repetitivo, pero sí que me gustaría saber qué preocupación hay desde el ayuntamiento en los accesos al pueblo. El bajar por la carretera y ver los árboles con las raíces prácticamente al descubierto. Pensar en que el pueblo, pues, se puede inundar, pero también puede haber un arrastre de tierra y encontrarnos con cualquier desgracia por un árbol que cae y un coche que pase. Y eso no sé a quién le compete, pero cada vez es más frecuente ver desprendimientos y señales en la carretera. No sé si... A ver, la carretera es foral. Bueno, gran parte de la bajada es Munguía y luego la carretera es foral, que es quien se encarga de controlar a los, pues normalmente a los, a las empresas que trabajan la madera, pues para que esos arrastres no se produzcan. Pero no es una competencia municipal. No me refiero arriba cuando están sacando tala, me refiero ya bajando hacia así, que cada dos por tres hay señales o hay ramas o hay, y en cuanto yo de lo ve, que están en la carretera, y mira los árboles, pero se ve tierra para sustentar. O sea, Sí, bueno. No sé a quién compete, pero sí que es una preocupación que imagino que todos los que bajamos por lo usamos, ¿no? Sí, bueno, por un lado te diría eso, que la carretera es foral, con lo cual se ocupa Diputación, que por otro lado sí que ha habido una preocupación en el plan con los temas forestales y también surgió un poco, lo que pasa es que en gran parte es Munguía, surgió también un poco el tema de los accesos al pueblo en caso de incendio. Entonces el plan general no define la política forestal, pero sí tiene algunas medidas de protección contra incendios. Entonces, en la parte de Bakio, que es verdad que igual no es tanto al problema que te refieres, pero sí que hay unas medidas de una cierta distancia en las carreteras, pues para evitar problemas de, bueno, que hemos visto en otras regiones de incendios muy, muy fuertes que cierran el acceso a pueblos, ¿no? Entonces, algunas medidas de protección frente a incendios sí tiene el plan y bueno, eso te puedo decir. Hasta ahí. Besterik? Ez? Oso ondo, ba, honaino, ezta, kontatu behar genuena. Eskerrik asko, komentatzea hor ikusi duzue Endika eta konpainia, dena grabatzen egon dira, eta ikusgai izango duzue solasaldi osoa, nahi baduzue berriro ikusi eta apunteak hartu, patxadaz, ba, hor izango duzue YouTubeko kanalean, zintzilikatuta, eta zuen baimenarekin, Juan Requejoren esaldi batekin amaituko dut. Juan Requejo ikusi dugu hor, gure geografo eta ekonomista aholkulari itzela dekogu, pilo askotan datorre Bakiora, asko gustatzen zaio, eta oso lagungarria izan da beti, eta bera esaten duenez, y lo que no se soluciona aquí se arregla de poteo en los bares. Asteburu ona pasa eta eskerrik asko, iraila arte nahi baduzue. Mila esker.